casi 7 meses intentando destrozarnos y enfrentar a la plantilla de Esquiro. No lo han conseguido. Llevan también casi 7 meses intentando borrarnos la sonrisa. No lo han conseguido y ya no lo van a conseguir. ¡Vamos a ir hasta el final! Onaino ekarri gaituzte, San Fermin bezperan gaude, eta bertan ari gara negoziatzen periodo konsultaz, ari gara bertan ekarri gaituzte, eta aldarrikatu nahi dugu gaur hemen, azkenean 1000 familia gaudela gure lanak kolokan, eta azkenean ez dira gure lanak bakarrik. Nafarroako gizartearen lanak dira eta gu hemen bukatzen dugunean beste batzuk etorriko dira eta hori aldarrikatu nahi dugu gaur, mantendu behar ditugula 1000 postuak hemen eta salatu nahi dugu ere BSH-ren multinazionala honen krudelkeria nola eramaten den prozesu hau, bere jarrera guztiz onartezina dela eta azkenean gure egoera gizartaratzeko hemen bildu gara hori uztailak 5ean, bihar San Ferminak iritsiko dira eta saiatuko gara ere marko hortan ere gure arazoa gizarteratzen eta ikusten dugu egun aproposak direla, txarrak ere, baina aproposak gure beraien jarrera salatzeko eta gure arazoa gizarteratzeko. Espektatiba daude, beti daude eta saiatzen ari gara arlo guztietan, administrazioekin, Nafarroko gobernuarekin eta guztien artean zerbait lortzen den argi dagoelako, hau deslokalizazio hutsa dela, ez dagoelako inongo arrazoirik horrelako krudelkeria bat egiteko, eta guztien artean berlortzen dugun egoerari buelta ematea.